Nik ez dizkizuet promesa bete ezinak aurkeztuko, ez da fotomontajeak, horrelako ezer ez dut egingo. Nik gure argazkia soilik aurkeztuko dizuet. Gu gara argazkian azaltzen dena. Emandako hitza bete egin dugu. Oposizioan egon da, horrek suposatzen duenarekin, emandako hitza bete egin dugu. Andoain martxan jarri dugu. Eta oraindik ere garbi dago Andoainek beste bultzada bat behar dula. Andoaini beste bultzada hori emateko nik lideratzen dudan talde hori aurkezten dizuet. Talde andoaindarrez peto-peto osatutakoa. Talde serioa, erabakigarria, esperientziduna eta teknikoki oso prestatuta. Talde bat inolako zalantzarik gabe Andoain eta andoaindarren alde lan egiteko prest dagoena. Eta humiltasunetik, baino harrotasunez, andoaindar guztiak defendatuko dituena. Horregatik, eskatzen dizuet, zuen bozka, EAJ-PNV-rentzat izatea, Mari Jose Izagirrerentzat izatea. Eskerrik asko.